Kaixo, atxaldeon. Bueno, gaurko hitzaldia trantsizio energetikoari buruz itzingo deu eta bueno, aurkezpen txiki bat egingo dizuet baita ere energi berriztagarriaren komunitateari buruz. Zertan lantzen ari gean. Herritarrek kontsumitzen dugun energiaren kontrola multinazionalen eta merkatuaren menpe dago. Eta gure proposamena da energiaren berriztagarriaren komunitatea sortzea. Bi helburu izango litzake, energia komunitate horren bi helburu izango lituzke, bata kontsumitzen dugun energia eredu aldatzea, ezin dugu energia orain arte kontsumitzen dugun bezala kontsumitzea. Eta bigarren helburu importantea izango litzake kontsumitzen deun energiaren kontrola berreskuratzea. Esan deun bezala, gaur egun doramagun bizimoduaren arabera ezin deu segitu energia kontsumitzen deun bezala kontsumitzen. Murrizketa bat aplikatu behar dugu gure bizimoduan. Eta gehien bat multinazionalen eta merkatuaren menpe gaudelako, ez? Eta bi adibide jarriko nituzke. Bata urte hasieran gertatu dana, ez? Temperatura behea jotzen duenen argindarren presen eta egiten dutena prezioak igo. Eta herritarrok fakturan kristona nabarmentzen deun. Eta justu gehien behar degunen prezioa jotzen dugu eta kriston etekinak ateratzen dituzte enpresa horiek. Orduan, hor ikusten da eragiten du pobrezia energetikoa onditu egiten dela. Orduan, gehien behar degunen eta ezin deula energia erabili. Bigarren kasua bezala, faktura energetikoa 2003 urtean, hau kontsumitzaile elkartea eta elkarteak emandako datuak dira, 2003 urtean urteko faktura medioa izaten zen 522 eurokoa gutxi gora bera. Eta 2020an 926 eurotara iritsi da faktura. Orduan ikusten dezue eta ez daukagula herritarrok inolako eraginik aukerarik izaten hortan. Orduan, guk planteatzen duguna Hernanin zer da? Burujabetza energetikoa lortzea. Eta proposatzen duguna da komunitate energetikoa sortzea eta hor lana egitea, ez? Komunitate energetikoa sortzen ari gea, hemendik 15 egunera, apirilaren 29an izango da aurkezpen publikoa. Azken finean oraindik lotzeko daukagun gauza batzuk, detaile batzuk, baina ja nahiko aurreatuta dago, nahiko juridikoki eta ekonomikoki, komunitatea nola izan behar duen, eta esaten dizudan bezala, 29an izango da aurkezpen publikoa. Hoi izango da irtera bezala, ez? Gero zabalkunde prozesu bat egingo da, zabalkunde prozesu hortan bilerak egingo diela, ondo esplikatu zein izango den komunitate hori eta aukera eman herritarrei apuntatzeko. Eta besterik gabe, nik emango diot hitza Iñaki Bartzena, Euskal Herriko Unibertsitateko gizarte eta politika zientzietan doktorea eta importanteagoa dela niretzako behintzat ekologismoan aktivista historikoa eta hitza ematen diot. Trantsizio energetikoari buruzko hitzaldi bat emateko. Ba, plazer handia da, Hernanira bueltatzea eta aspaldiko lagunak ikustea. Ba, duela bi hilabete, Zumaian egin genuen nolako hitzaldi bat, Zumaiako udaletxeak eskatuta, Zumaian bebai, bueno, ba, ari dira trantsizio energetikoaren prozesu batekin, eta, bueno, eta handik, bueno, ba, han bebai aspaldiko lagun asko ikusi genituen. Bueno,
Ikusten duzuen ez, hau, bueno, hau Olatz, ingenieroa, Izaro, ba, gizarte zientziakoa, eta hirun artean egindako ba, zera, aldatu behar dut hemen, igual, ba, ipiniko naiz hemen, bale, ipiniko naiz hemen. Barkatu, hori, ba, gutxi gora bera hori izango da jarraituko dudan hildoa, 40 minutu inguru daukat pentsauta berba egiteko, eta gero gustatuko litzaidake zuekin konpartitzea, bueno, zuen iritziak, badirudi hemen herri honetan bere bai, energia inguruan kezka handia dagoela. Hasi aurretik, gauza bat esan gura neban argitzeko. Normalean, energia ari garenean, beti konfunditzen dugu energia eta elektrizitatea. Badakizue orain, Iberdrolak, baina batez ere Repsolek, Petronorrek eta hauek ari direla adibidez hidrogenoa saltzen, ez? Hidrogenoa da, ba nolabait, energia berriztagarri berria, ez. Hidrogenoa ez da energia berriztagarri bat, hidrogenoa elektrizitatea bezala da bektore energetiko bat. Energia konsumitzeko modu bat. Elektrizitatea da, adibidez, ba, hori argitasuna edo mugikortasuna kotxe elektrikoetan, edo, bueno, baina da bektore bat, gure etxeetan konsumitzen dugun energia zenbatekoa da. Ni konsumitzen dudanaren energia etxean, argitasunarekin, ordenagailuekin, elektrogailuekin, garbigailu bat, ez dakiz zer, 1/4, 1/6 nik gastatzen dudanaren energia. Non gastatzen dut orduan energia? Arropatan, elikagaietan, garraioan, hau da, kontuz ibili, elektrizitatea da bektore bat, ez da energiaren mamia. Ados, hori oso importantea da. Zeren, baldin badugu, hemendik gutxira, gure kontsumo energetikoa jaistea, ez dugu pentsatu behar bakarrik etxean itzali behar ditugula argia. Ez, hori bai, hori bai. Baina, pentsatu behar dugu, kotxea, jaten ditugun gauzak nondik datozen, non ekoizten diren, zenbat jantzi eta zenbat konsumo egiten dugun, hor dago energiaren parte nagusia. Ados, hori da, eman nahi dudan lehenengo ideia, pentsatzeko, bueno, ba, krisi energetiko batean gaude, dudarik gabe, eta, bueno, enar usatuko asko, azaltzen, bueno, nortzu garen, gu gara Unibertsitate Publikoko talde bat, 26, 27 lagun gara, geografoak, arkitektoak, ingenieriak, ekonomilariak, ingurumen zientzietakoak, soziologia, zientzia politikakoa, iaia, ba, 3-4 arlo bakoitzekoak, ez? Orduan, lan egiten dugu elkarrekin, eta gure taldea ditzena ekopol, ekonomia, ekologia politikoa. Zer egiten dugu? Ba, nolabait, bueno, adibidez, gaur, herritarren kontzientzian, konsentzazioaren parte hartzea, hau da, unibertsitatekoa gara, baina pentsatzen dugu guk egiten ditugun ikerketak lotuta egon behar direla gaur egun Euskal Herrian, gure eragile soziopolitikoen dituzten keskekin, ba, nolabait, eztabaidatzeko, ez? Eta, hori, gizartearen beharrak, eta, bueno, ba, ni adibidez deitu zidatenean, ba, oso pozik etorri esan nuen, ba, ez, ba, hori da gure zeregina, ez? Nolabait, eztabaida baldin badago Hernanin, ba, komunidad energetikoen gainean, guk zera portatu ezakegu, bueno, ba, ikasi duguna, estudiatu duguna, eta hori ekartzen anator, gutxi gora bera, eta, bueno, hori edira gure ikerketa hildoa, gure ikerketa ardatzak, sustengarritasuna eta ingurumen kudeak eta batez ere paisaia eta garraioan, klimaldaketa eta kolapso ekosistemari buruzko percepzio eta diskursoak, zeren hemen energian, transizio energetikoan, dena gaude, ados. Gero ikusiko dugunez, transizio energetikoaren alde dago Repsol, Nazio Batuek, Europar Batasunak, Eusko Jaurlaritzak, Ekologistan Martxan, Eguzkit, ez da gauza berdina. Transizio energetikoa zitze egiten dugu, baina ez dugu gauza berdina zitze egiten. Orduan, transizio ekologiko energetiko hori nolakoa dan, eta gero guk adibidez demokrazia ekologikoa eta energetikoa zitze egiten dugu, eta ingurumen justizia eta nolabait atazka sozioekologikoa zen. Bueno, atxo ikusi zenuten, prentzan agertu zen, Arabako mendietan
aizerrota izugarri handiak epin nahi dituztela, lau mendi lerrotan, larogei inguru aizerrotak, ni Bilbotik nator, Larrabetxutik. Bizkaia osotik ikusten da, Bilbon dagoen eraikin hori Eibardolakoa, ez? 180 metrotakoa, bueno, hauek, aizerrota hauek izango dira hori baino altuagoak. Horrek daukan impactoa. Ez bakarrik impacto paisajistikoa. Impacto, nolabai, biodiversitatean eta impacto, bebai, energetikoa. Dorre horiek ez dato zerutik. Energia berriztagarria egiten dute aizearekin, bai. Baina metalikoa dira eta zemento pilo bat eta zai dut. Energia berriztagarriek ere impacto importanteak dituzte eta denak ez dira berdina. Orduan, atzo, Iberdolak eta proiektuak esatu dute, bertoko biztanleria ari da biolentzia erabiltzen gure neurketak zailtzen edo nolabait, ipintzen ditugu aizearen mapa egiteko, horrek zer esan nahi du, bertoko jendea sentitzen dela inbaditua eta bertoko jendea ari dela erantzuten. Orduan, hor daukagu gatazka bat. Eta Iberdrolak eta gobernuak onartu behar dute, hor dagoela gatazka bat. Gatazka bat, zeren, kanpotik datozen agente batzuk, berton sortzen dute, transizio energetikoa eta energia berriztagarriak, baina problematikoa direnak. Orduan, hori, nolabait, horretaz bebai arduratzen gara. Bueno, guazen. Zergaitik hitz egiten dugu alde guztietatik transizio energetikoaz? Guri, guk hori ikasi dugu, adibidez, Frantziako ATAC. ATAC da Frantzian dagoen mugimendu bat, nolabait, ekonomia aldaketa planteatzen duena, eta zerga hori, Tobin zerga hori implantatzearen aldeko kanpainak egiten dituena, eta, bueno, bizi, iparraldeko bizi talde ekologistak bebai, hitz egiten dute metamorfosi energetikoaz. Eta ez dute, zergaitik metamorfosi eta ez transizioa. Transizioa edonor onartzen du. Baina metamorfosia esan nahi du, eurek esaten dutela eta guk onartzen dugu, metamorfosia esan nahi du aldaketa radikala. Aldaketa radikala, adibidez, metamorfosi ikusten badu tximeletak, egite duten metamorfosia ikusten dugu, zizare edo har batek nola bihurtzen da gauza oso diferentea. Horrek esan nahi du aldaketa izugarri handia behar dela eta guk planteatzen dugu alde horretatik behar duguna da metamorfosi energetiko bat zer gaitik. Alde batetik, petroleoa, eta hori suposatzen dut entzun duzuela eta ez baduzu entzun berdin dio, gutxi gora bera, 2006, 2010 bitarte hortan, eta hau ez da ekologistek asmatutako grafika bat, hau da munduko energia agentziak eta baita ere Repsolek eta Exxon eta nolabait petrolio kompainioan, munduko kompainioan agusiek onartzen eta planteatzen duten eskenatokia, ikusten baduzue petrolio diferenteak daudela, segun eta ze motakoa diren, petrolio eta hemen agertzen da gaz abe bai, ez? 2006, 2008, 2010 bitarte hortan, gure planetan zegoenaren petrolio kopuru guztiaren erdia erauzi egin dugu, estraidu egin dugu eta jadanik erre egin dugu. Horrek zer esan nahi du? Hemendik aurrera dagokigun petroleoa gero eta gutxiago izango dela, gero eta garestiago izango dela, gero eta eskasa edo kaskarragoa izango dela, bere balio energetikoaren aldetik, horrek esan nahi du, horri deitzen zaio peak oil edo petrolioaren gailurra, ez? Hau da, erdia jadanik gure zibilizazioak petrolioaren eta gazaren erdia baino gehiago konsumitu dugu. Horrek esan nahi du, hemendik aurrera pentsatu behar dugu, gelditzen zaigun petroleoa, gelditzen zaigun gaza, gelditzen zaigun ikatza, oso ondo gorde behar dugula, oso ondo kudeatu behar dugula, hemendik aurrera gauzak egiteko. Hau da, ezin dugula, hau da, estrakzio edo periodikoetan egunero agertzen da petroleo produkzioa.
komunikabide guztietan. Bueno, adituek ere bai, esate dute egunero, los países productores de petróleo. Petroleoa ez da produzitzen. Petroleoa erauzi egiten dugu, estraitu egiten dugu. Ataratzen dugu amalurretik, baina petroleoa guk ez dugu egiten. Ez? Ez dugu egiten, ez dugu produzitzen. Hori, gure planetak, gure amalurrak sortu du urte luze prozesu baten, eta guk, 150 urtetan, erdia jadanik, erre egin dugu. Horrek sortu du aldaketa klimatikoa, alde batetik, eta horrek sortu du bebai, gure etorkizun energetikoaren problematika. Hori da, pentsatu behar dugun gauza bat. Hori onartuta dago leku guztietan. Horretar ja negazionismo gutxi dago, ez dago ukatzerik. Ez dut ipini hemen, baina bueno, Jorge Reisman, filosofo ekologista madrildarrak esaten du, 21. mendean, ekologistak, edo mugimendu ekologistak aurrean ditu bi, nolabait, moneta baten bi aldeak, ez? Alde batean, krisi klimatikoa, eta ifretzuan du energia krisia. Alde batetik daukagu, CO2 gehiegi bota dugulako eguratzara, atmosferara, problema bat, berotu dugu planeta, eta horrek sortu dituen problemak, baina beste alde batetik, gero eta errekurso energetiko gutxiago ditugu, eta pentsatu behar dugu, daukagun errekurso ia-ia bakarra, hemendik aurrera da, ekologisten simboloa, eguzkia. Eguzki energia da, gure referentzia, eta eguzki energia da, ia-ia, geratzen zaigun, gauzarik importantena. Aiz energia, energia mare motriz, hau da, mareak, itxasgorak eta itxasberak sortzen dituzena, energia fotovoltaikoa, energia biomasa, hau da, fotosintesetik, landarek sortzen duten biomasa, hori bebai da, energia importante bat, eta horiek ditugu hemendik aurrera erabiltzeko. Orduan, horrek esan nahi du, sistema ekonomikoaren aldaketa, edo, opet modu baten esan da, askunde ekonomikoaren planteamendu hori faltsua dela. Gure planeta mugak ditu, batez ere muga energetikoak, eta naiz eta aldaketa teknologikoak egin, eta aldaketa teknologikoak izugarriak ari dira egiten, eta egingo dira, baina horrek ez du esan nahi, nolabait, konponbide energetikoan, edo konponbide klimatikoan, guk esaten dugu teknolatria, edo teknooptimismo, gero ikusiko duzuen bezala, ez? Pentsatzen dugu hori ez dala bidea, ez? Hemen aldaketa asko gertatzen ari dira munduan, aldaketa geopolitikoak, Europarrak ez gara munduaren erdia, mundu mapa guztietan erdian agertzen da Europa, baina ez, duela ja, ia-ia, ez dakit, 80 urte, ba, munduko erdigunea desplazatu zen Atlantikotik bestaldera, Estatu Batuetara, eta orain munduaren erdiguna dago Txina eta Estatu Batuen bitartean. Orduan, Europarrak nolabait ez gaude, munduaren erdian, eta aldaketa geopolitikoik importanteak dira, eta bebai ikusten dugu, ba bueno, aldaketa, gure bizimoduan aldaketa oso handiak gertatzen direla, ez? Ni orain etorri naiz onantza eta ikusi dut hor emakumeen etxea, ez? Emakumeen etxea da, herri honetan dagoen proiektu bat, nik ezagutzen dut, gure unibertsitateko lanengatik, eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, gaur egun gure gizartean feminismoak izugarrizko importantzia duela, ez? Baina bestalde batetik, ikusten dugu, gero eta Hernanin horretaz asko dakizue, migrazioak etengabe ari dira handitzen, ez? Zeren, gure sistema ekonomiko eta politikoa dela medio, munduko leku askotan, eta gure egoera klimatikoa dela medio ere bai, munduko leku askotan ezin da bizi, eta jendeak alde egin behar du, Afrikatik, edo Asiatik, edo Latinoamerikatik, eta bar, orduan migrazioak dira gaur egun daukagun problema bat, berdin, asko eta asko, ez? Orduan, bukatzeko aurkezpenarekin, hor dakagu problema bat. Gaur egun, energia alorrean, gobernuak eta instituzio politikoa baina gehiago, korporazio multinazionalek
agintzen dute. Euskal Herrian nortzuk agintzen dute alor energetikoan? Urkulluk agintzen du? Ez. Nork agintzen du? Agintzen dute Repsolek eta Iberdrolak. Repsolek, Iberdrolak eta BBVak, eta bere korporazioekin. Hoiek planteatzen dute nortzuk ipini nahi dituzte momentu honetan parke eoliko berri erraldoi hoiek Araban. Iberdrolak eta EBEk. Orduan, nortzuk egiten dituzte hidrogenoaren gaineko planteamendu berriak? Repsolek, EBEk, hau da, nolabait, bueno, izango diazue, baina EBE enpresa publikoa da, bueno, parte bat, parte bat. Orduan, Euskal Herrian, bueno, nolabait, suerte hori daukagu, dana ez da pribatua. Gobernuak bebai parte hartzen du hainbat proiektu energetikoetan. Baina, hor daukagu problema bat. Korporazioen indarra, korporazioen nolabait, poterea gure instituzioen gainean izugarri handia da, eta nolabait horrek zer esan nahi du? Ba, nolabait instituzioek askuta, batzutan ez dute, ez dute sindikatuen edo ekologisten edo herri mugimenduen edo udalerrien ahotsak, ez? Zergaitik, ba, beste interes batzuk, beste potere batzuk daudelako. Nahi duzuenean berba egin dezakezue, galdetu dezakezue, ez duzue itxaron behar bukaer arte. Hori azaldu dut, ikusten duzu, ez? Zelek esaten du produkzio, petroleoaren produkzioa. Petroleoaren produkzioa, ez estrakzioa. Produkzioa bere gailurrera llegatu duela eta urtero jaitsi egingo duela estrakzioa. Estrakzioa. Bueno, hori da Zelek esaten duena, ez? Ekologista martxanek esaten duena. Bueno, hau interesantea da, hau da, bueno, gure irakasle lagun batek egindako, Joseba Azkarragak egindako, gure taldeko batek egindako eskema bat, bueno, berak euskaratu duz ikiera. Ikusten baldin badugu, nolabait, industrializazioarekin zer nolako energia gastua izan dugun, ba, nolabait, ailegatu gara puntu batera nun energia gero eta gehiago ezin dugu, ez daukagu, ez daukagu. Petroleoa, ikatza, gaza, energia fosilak puntu gorako puntu batera, eta bain, daukaguna da, ez, batzuk esate dute, ez. Ez, hidrogenoarekin lortuko dugu, hidrogenoarekin lortuko dugu zer. Ez, fusio nuklearrarekin lortuko dugu. Fusio nuklearra da, eguzkian gertatzen den reakzio kimikoa, ez? Bi hidrogeno, bi atomo batu egiten dira eta helio sortzen da, eta helio sortze horretan izugarrizko beroa sortzen da. Hori da eguzkiak egiten duena. Hori izar hori laborategi baten diseinatzea ari dira egiten duela 70 urte, duela 40 urte esaten zuten, 40 urte barru lortuko dugu, eta orain esaten dute, bueno, beste 40 urte behar direla. Dena den, fusio energia horrek, energia nuklear guztiak bezala, oso problematikoa dira. Baina, bueno, hori ez da gaurko eztabaida, baina oso problematikoa dira, bere kudeaketa, bere zentralizazioa, bere kontrola, bere... Baina badaude teknofantastikoak esaten dutena, bez, gizakiok beti asmatu dugu, modu bat, krisi energetikoari, bebai, topatuko diogu irtenbide bat. Teknologia bat, lasai. Lortuko ditugu kotxeak litro erdi gastatzen dutenak 100 kilometrota. Bueno, horiek existitzen dira. Esan ez, bueno, energia topatuko dugu. Baztu, takit, duela bi aste, hiru aste, ez? Elduzan sonda bat Martera, ez? Eta sonda hori bidalitako enpresari nagusi horrek, esan zuen, hemendik urte batxutara, hamarkada batxuetara, Marten lortuko dugu bizial izatea. Planeta honetako milioi batek, 7.000 milioi bizi gara gaur, 7.000 milioi horretatik, milioi batek lortu egingo du bizitzea Marten, teknofantasia horiek, existitzen dira, ba, karo, teknofantasia oso injustuak dira, oso antidemokratikoa dira, eta oso nolabait, supremazistak, ez? Nolabait, gutxi, elite txiki gutxi batzuentzat diseinatuak, ez? Hori lehenengoz. Gero daude kontrakoak, ez?
Ezagutzen duzu pelikula hori, Mad Max, ez? No, kaos energetiko baten bizitzea, mundua, nolabait, gaur egun ekologista askok esaten duten bezala, kolapsora doa, eta kolapso hori da, nolabait, gerra nuklear bezalako egoera bat, eta sortzen dena da, hori, gerraren jauntxoak, eta euren artean burrukatzen dute, aber, petroleoa nor kontrolatzen duen, ez? Dagoen petroleo gutxi hori nor kontrolatzen duen. Bueno, hori da, nolabait, planteamentu distopiko bat. Gero daude, gaur egungo sozialdemokratak Europan gobernatzen dutenak, edo Madrilen, ez? Esate dutena, ez, guk egingo dugu ondo, guk bajatuko dugu, bajatuko dugu konsumo energetikoa piti bat, baina mantenduko dugu, nolabait, gure bizimodua, nolabait, modu ekologiko eta sustengarri batean. Bueno, gaur egun hori planteatzen dut adibidez Green New Deal, hori, ez? Akordio berde berri bat, New Deal hori badakizu, Truman presidenteak ipini zuen martxan Estatu Batuetan, claro, ipini zuen martxan Estatu Batuetan, sindikatuak oso jarrera mobilizatzaile eta fuerte izan zuten enpresarien kontra gerra baino lehen. Krisi fiskal, 29ko krisi, krak finanziero hori eta gero, eta bueno, bai, New Deal horrek egin zuen posible, nolabait, Estatu Batuetako ekonomia, eta nolabait paktu sozial bat, nolabait, gauzak, langileriaren zako gauzak ez izateko oso txarrak. Eta gaur egun planteatzen dena da, nolabait, Green New Deal bat, nolabait, sektore empresarialak eta sektore langileen arteko konponbide berde bat. Hori da, baina nolabait, pentsatzen dute edo planteatzen dira jarraipen nolabait energetiko antzerakoak. Gure ustea da, hau, gure ustea da, nolabait, konsumoa jaitsi beharko dela, nolabait, egokitu beharko garela, nolabait, askoz energia gutxiagorekin modu, ipini dugu kolore lila, nolabait, nolabait, feminismoa planteatzen duen bizitzaren zaintza hortatik, modu justuago baten, nahiz eta energia askoz gutxiago izan, euki behar dugu gizarte demokratiko bat, izan behar dugu gizarte justo bat, izan behar dugu gizarte bat, nun energia ez dan merkantzia bat, edo ez da zerbitzu bat diruz erosten dana, baizik eta nolabait gizaki guztiok behar dugun baliabide bat. Energia ezinbestekoa da pertsona guztientzako. Bueno, aurrera noa. Orduan, hau importantea da. Transizio energetikoa, edo nahi baldin bauzue, metamorfosi energetikoa ez da aukera bat. Ez da aukera bat. Da, datorren aldaketa bat ezin bestean. Gertatzen ari da. Eta gertatuko da. Eta ipiniko dizkizuet, gero adibide batzuk, ez? Baina, aldaketa klimatikoa, azaltzen duzunean, batzutan jendeak esaten du, aldaketa klimatikoa, klima beti aldatzen da, klima beti aldatu da, ja, baina gaur egun bezala ez. Hain modu estres, hain estres klimatikoa hain handia, eta gaur egun kombinatzen diren lehorteak eta uholdeak, eta nolabait, ez, hori gauza berria da. Planeta ez da egon, azkenengo 10.000 urtetan planeta ez da hain, beroa, bai, baina behitu jurasikoan eta kretatikoan gaur egun, baina zeo bi gehiago zegoen amazuran, bai, hori egia da, baina planeta askoz beroagoa zan, baina bizimodua ez hain erreza, eta ez ziren bizi 7.000 milioi lagun. Orduan, egia da, klima aldaketa, klima beti aldatzen dela, baina klimaren egoera gaur egun ezagutzen dugun moduan ez dugu duela asko ezagutu. Hau da, eta gero dago beste gauza bat importantea. Gaur egungo klima aldaketa antropogenikoa da. Guk, gizakiok, sortu dugu. Ez da, sumendi batek egindako estanda baten ondorioz etorritako, ez. Guk, gizakiok, gure zibilizazio industrialak, eta horregatik esaten dut justizia klimatikoa.
Zeren Afrikakoek, Asiakoek eta Latinoamerikakoek ez dute gu bezain CO2 bota eguratzara. Guk, oza, nolabait, iparraldean edo mendebaldean bizigarenon gizartekide hoiek guk gara erantzule. Oza, guk gure zibilizazioa, gure eta Euskal Herria herrialde industriala da. Guk azkenengo 100 urtetan sortu dugun CO2 ez da Marrokok sortu duena. Eta ez da, bueno, China oso problematikoa da. China oso problematikoa da, zeren jende asko dira, baina adibidez orain dago Estatu Batuetako edo Europako ezkertiarren artean eztabaida oso gogorra, zeren batzuk esate dute, ba, Txinak betetzen du bere planteamendu klimatikoak. Ez, Txinak gero eta gehiago CO2 eta gero eta gehiago botatzen du, asko dira, baina azkenengo urtetan, izugarrizko, bueno, nolabait, emisioak egin ditu, baina hori marxista edo ezkertiar askorentzako, hori ez da, bueno, hori bada problema bat, problema global bat. Eta baina egia da, ba duela 50, duela 60 urte arte, Txina esan relevante CO2 izurketetan. Gaur egun bai, gaur egun bai. Orduan, ez liatzeko. Zeintzu dira energia transizio mota? Ba, bueno, segun, Hego Afrikan gaur egun horretaz hitz egiten da. Eta sindikatu ezkertiarrak, adibidez, kosatu, eta hauek planteatzen dituzten, egiten dituzten planteamendua da, bai, transizio energetikoa, bai, Hego Afrikak uranioa eta ikatza utzi behar dute, bai, baina transizio hori izan behar da Soweto bezalako, Soweto milioi bat lagun bizi dira, Soweto bezalako auzoetan energia elektrikoa izateko. Ez, nolabait, transizioa bai, baina transizio ez bakarrik teknologikoa, transizio justo bat. Transizioak izan dira, ari dira eta etorriko dira. Baina hori, Jorge Reisman, filosofo jakintzuak esaten zidan behin, bai Iñaki, baina esan behar duzu gauza bat. Datorren, guk egin dugu transizioa, ez? Euskal Herrian, duela 100 bat urte, ba, ikatz minerala ia-ia esan erabiltzen, erabiltzen zen, olentzero horiek ekartzen dizituzten ikatz organikoa, basoetatik, arteak eta erabiltzen, egiten zutena, baina gero labe garaiak eta egin zirenean, eta gure olak eta gure industria sortu zenean, hasi ginen erabiltzen, bueno, beste energiak, ez? Eta gero, biomasatik pasatu ginen ikatza industrialera, mineralera, gero etorri zan petroleoa, gero etorri da uranioa, eta gero orain etorriko dira energia berriztagarriak, bai. Baina, zein da diferentzia? Diferentzia da, orain arte, ezagutu ditugun transizioak, beti izan dira transizioak iturri energetiko berriekin, eta energia disponibilitate gehiagora, gero eta energia gehiago. Hori gertatzen ari da gaur egun. Petroleoa daukagun bitartean, energia berriztagarriak etortzen dira nolabait pakete gehiago egitera, baina paketea, pakete energetikoa bukatzera doa. Eta hori da diferentzia nagusi bat, askok, batez ere korporazio multinazionalek onartu nahi ez dutena. Hemendik 10, 20, 30 urtera, energiaren disponibilitatea gero eta txikiagoa izango da. Gero eta energia gutxiago izango dugu eta banatu beharko dugu modu justo batean. Eta horregaitik, gero eta energia gutxiago konsumitu beharko dugu. Hori ezinbestean da. Hori da, nolabait, telediariotan atzen ez dana, baina hori da errealitatea. Hau da, geroko transizio horretan, gero eta energia gutxiago izango dugu. Ez gehiago. Eta hori importantea da. Gero, eskalak, nazio batuek eta postakit, haben, maila guztietan ari dira planteatzen energia transizioak, eta hori ondo dago. Hori ondo dago, nolabait, bai Hernani, bai Zumaian, bai baita ere, postakit, Euskal Herrian, eta baita ere, Estado Espainiarrean, edo Frantzian, edo leku guztietan planteatzea. Gero daude moduak,
Gero daude moduak, eta gaur ez da eguna, baina ekoautoritarismoa eta ekofasismoa hor daukagu, eh? Etxe atarian daukagu. Hau da, gaur egungo mugimendu neofasista, gaur egungo mugimendu populista ultraeskuindarrek aldaketa klimatikoaz eta energia transizioaz hitz egiten dute eta badituzte euren planteamendu, lehen esan dudan bezala, supremazistak, arrazistak eta elitistak. Orduan, hori da ukatu ezin dugun realitate bat. Ekologista guztiak ez dira ezkertiarrak. Ez. Gero daude ba transizio diferenteak, adibidez, gaur egun hitz egiten baldin badugu Iberdrola edo Repsol edo hauek bakarrik ikusten dute aldaketa teknologiko bat, baina gure ustez ez dago transiziorik, ez badago aldaketa politiko, ekonomiko eta kulturalik. Horrek zer nahi du? Atzo Antonio Turiel da CSIC-eko fisikari eta ingeniero bat, egon zan pasan, gaur da, osteguna, astelenian egon zala Espainiako kongresuan, hitzaldi bat emoten, asunto honi buruz, eta esaten zuen, aldaketa kulturala behar dugu, baina denborarik ez dugu. Osea, aldaketa kulturala egin behar dugu pentsatzeko energia gutxiago gastatuz, energia gutxiago konsumituz posible dela ondo eta duin bizitzea, baina aldaketa kulturale hori egiteko, hau da, etxe bakoitzean ez dugu kotxe bat behar, eta etxe askotan daukagu bi edo hiru kotxe, baina hori, hiru lau kotxe gabe bizi daiteke ondo, baina aldaketa hori egiteko, esaten zuen, ez daukagu denborarik. Ez daukagu denborarik, zeren energiaren problematika gero eta azkarrago dator, eta ari gara ikusten, ba, bueno, problema hori daukagu. Gero, nortzuk daude, bueno, daude eragile oso diferenteak, eta gero, ba, daude, esan dudan bezala, lehen ikusi duzun bezala, ba, planteamendu oso diferenteak, ez? Batzuk dira nolabait reformistak, beste batzuk dira radikalak, beste batzuk dira estatuek planteatzen dituzten aldaketa, beste kasu honetan, Hernanin planteatzen dena da nolabait herriti sortutako iritsi bat, bueno, hori, guzti hori, importantea da, jakiteko, eta orain, ipiniko dut, hau, bai. Eragileak, helburuak eta nolabait transizio energetikoak dauden eztabaidak eta edukinak diferenteak dira. Diferenteak dira transnazionalentzako, ba, lankidegoentzako edo gobernu edo oza, hemen daukagu, jende pilo bat, agente eragile diferenteak, planteatzen dituztela helbide, oza, helburu oso diferenteak ere, bai, ez? Adibidez, gaur egun, gero eta gutxiago entzuten dugu, lehen zinegotziek planteatu du, batxinek planteatu du, ba, negu honetan izan dugun elektrizitatearen garestitzea. Bai, ba, horrek sortzen du, izugarrizko problema jende askorengan, ezin duela piztu berogailua etxean, ez duelako, edo, bueno, Iberdrolak, edo beste konpainiek mosketak egite dituztelako, ez? Orduan, adibidez, gaur egun leku askotan, ari da planteatzen, energia elektrikoaren banaketa udalek errekuperatzea, eta udalek kontrolatzea nola manatzen den energia elektrikoa, edo ura, adibidez, uraren bermunizipalizazio hori planteatzen da, ez? Publifikazio ba, baina, bueno, gero bebai, hor daude eztabaida oso handiak, bata da, teknologiari buruzkoa, adibidez, lehen komentatu dutena, ez? Hidrogenoarena. Ba bai, orain, Europan asmatu dute programa, bueno, zorpetze publiko programa erraldoi bat, 750.000 euro ipiniko dute, urrengo 7 urtetan, batez ere Italia, Espainia, Portugal eta hegoaldeko herrialde pobreentzat, nolabait, ez, next generation deitzen da, ba, nolabait, Europako herrialde atxeratuek
ba, COVID eta gero berpiste ekonomikoa lortzeko, eta esan dute hori, programa hori dela berdea eta digitala. Ez? Oda, izango da energia berriztagarriekin eta dana nolabait modu digitalizatuan, ez? Nolabait, ba, digitalizazioak ez du ekartzen konsumo energetikorik. Badakizu zein dan munduan energia gehien gastatzen duen edo erabiltzen duen, energia elektriko gehien erabiltzen duen enpresa? YouTubek. YouTubek da munduan gehien behar duen elektrizitatea egunero. Orduan, digitalizazioak ez du esan nahi, desmaterializazioa, deskarbonizazioa edo energia gutxiago gastatzea. Segun. Orduan, teknologia da eztabaida bat, publiko-pribatua da beste eztabaida bat. Norena da energiaren kudeaketa? Norena da energia? Gero, claro, egunero ikusten dugu hemen Euskal Herrian, ba bueno, duela gutxi, bueno, ikusi nuen fakultatean duela pasan hilabetean Sabino Ormazabalek aurkeztu zuen egindako Gladys del Estalen gaineko bideoa, ez? Gladys del Estalen da, bueno, militante ekologista bat, egiakoa, Donostikoa, ba Guardia Zibilek akatu zutela hor manifestazio antinuklear baten tuteran. Hori gertatu zen duela 40 urte eta hori gure artean, bueno, salbuespen bada gaur egun. Ekologistak jasotzen ditugu isunak, batzutan detentzioak, mehatxuak, baina ez besterik. Joan zaitezte Perura, joan zaitezte Kolombiara, joan zaitezte Mexikora, joan zaitezte Brasilera, joan zaitezte Bulgariara, joan zaitezte Indiara. Eta ikusiko duzue ekologistak, eta ekologistak ez izen horreki, baizik eta lurra, ura, eren bizimodua, defenditzen duten horiek, egunero daude tirukatuak, daude persondegietan sarturik, baldintzarik gabe, oza, hori, Sabino Ormazabalek eta egindako Gladys del Estaloren bukaeran, agertzen da, iragarkitxo bat, esan ez, munduan, egunero, ekologista asko eta asko, ekologista eta indigena eta emakume eta sindikalista asko, nolabait, ekologiaren defentzan aritzen diren horiek, ba, asesinatuak esaten dira. Eta hori guk jasotzen dugu egunero, berritxarren bat, munduko leku guztietatik etortzen direnak. Orduan, kontutan hartu behar dugu, honetaz ari garenean, bebai, kontutan hartu behar dugu gurea, honetaz ez dut itxegin, baina, claro, Euskal Herrian ikatza gutxi, uranio gutxi, petroleo gutxi, gaz pititxo bat hor Bermio eta Bundaka aurrean, gabiota hori 7 urteko estrakzioa eman zuena. Hortan zer daukagu? Bueno, daukagu eguzkia, daukagu itxasoa, daukagu gure basoak eta daukagu ditugunak, baina gu oso dependientea gara eta zor ekologiko energetiko izugarria dugu munduarekiko. Orduan, kontuz, energia ez dator zerutik. Energia nonbaitetik dator petroleoa, ikatzea, gaza, eta batzutan transakzio horiek ez dira justuak, transakzio ekonomiko horiek ez dira oso problematikoak, adibidez, zakizien bat demora da, baina bukatzera noa. Egon gara, pasadan urtean, duela bi urte, 2019an Mexikon. Eta ikusi behar da, Mexikon gure multinazionalek zenolako gauzak egiten dituzten, ez? Ikusi behar da, Mexikon Iberdrolak adibidez, edo garraioetako, bueno, motoreak edo autogintzan dauden enpresak zenolako gauzak egiten dituzten Mexikon. Hemen hori, bueno, ez da ikusten, Frankoren garaian agian, ez gaur egunez, baina, bueno, egiten, ari gara gure korporazio multinazionalek egiten dituzen triskantza sozial eta ekologikoa munduan oso handia dira. Orduan, transizio energetikoa etxekiten ari garenean, gauza hauek ezin ditugu ahaztu. Ezin ditugu ahaztu, hau da, ez garela bizitzen modu isolatu baten, herri txiki batean nun, bueno, autoelektrikoak epiniko ditugu eta akabo. Hori baino komplejoagoa da. Hori ondo dago, ambulantzia eta autobus elektrikoak izatea ondo dago, jarri behar ditugu,
baina hori baino konplejoa da asuntua. Bueno, Kuba eta Dinamarka, bakarrik komentatzeko, ez? Bueno, bikingoak gu bezalakoa gara, 5 milioi lagun, gutxi gora bera. Eta duela 50 urte, gehiago, 70 urte, hasi ziren planteatzen eurek badaukate petrolioa, eh? Hemen, Noruega bezala, eta Islandia, eta Eskozia, eta hauek, hemendik ateratzen dute petrolio eta gaza, baina Dinamarkak, Espainiako gobernuak egin duen bezala, baina Dinamarkak esaten dizuet, baditu, putzuak ipar itsasoan. Aste honetan, bueno, diskutitu da kongresuan, orain senatura doa, baina, bueno, transizio klimatikoaren eta aldaketa klimatikoaren legea onartu omen da, onartu da kongresuan, eta hor esaten da, hemendik aurrera, ezin izango dira ustiatu energia fosilen errekurtzoak, ez? Horregatik Urkulluk esan du baiet, eta hor Zubillan, hor Armentian zeukaten putzu hori egiteko, esan dute, bueno, hori ez dugu ikertuko, zeren naiz eta gaza egon, hemendik aurrera ezin izango da gaz hori atera, ez? Bueno, duela ja urte batzuk Danimarka hori bera egin zuen, baina Danimarka duela urte asko, eta gainera ezkerreko gobernuak, sozialdemokratak eta eskumako gobernuak ere bai, onartu dute ezinbestekoa dutela transizio energetiko bat energia berriztagarrietara, ez? Ikusten duzuenez, duela asko ari dira horrekin, eta gaur egun izango lirateke, guretzako izango lirateke herrialde referentzi bat, referentzi bat jakiteko, ba nola, bueno, nola lortu duten, ba, akordio soziopolitiko importante bat, euren zor ekologikoak entzeko, eta euren nolabait, eta ekainean, gure lagun batek, Leire Gorroñok, irakurriko du tesia, eta tesia da, Suedia eta Danimarkako energia konpainien jabegoa. Nortzu dira jabeak? Ze papera jokatzen dute kooperatibek, ze papera jokatzen dute udaletxeek, ze papera jokatzen dute multinazionalek. Hori guztiz importantea da. Norena da energia, nor kudeatzen du energia, ez? Orduan, asko daukagu ikasteko Dinamarkatik, eta, bueno, niri tokatu zitzaidan, duela bi urte, Kubara joatea, zeren Kubakoek, epa, ez doa, bueno, berdin dio, oso laburki, denok ezagutzen duzue, 1991an, Sovietar Batasuna desegin zan, baina urte bat lehenago, Sovietar Batasuneko gobernuak, Jeltsin garai horretan, erabaki zuen Kubari petrolio gehiago ez bidaltzea. Eta Kuban, gelditu ziren petrolio gabe, egun batetik bestera, hilabete baten petroleoa desagertu zen, 1990an. Eta egon ziren 8 urte, petroleoa, nondik etorri zitzaien gero petroleoa? Venezuelatik. Nolabait, Hugo Chávez gobernua llegatu zenean, orduan, zan zuten kubatarre, bueno, orain berriz etorriko da petroleoa, eta berriz orain daukate. Kontu zibili, Venezuelan gauza zarratzen badira, kubatarrek berriz ezagutuko dute petrolearen gabezia. Baina kubatarrek atera ziren aurrera, egon ziren 8 urte petrolio gabe, esaten du munduko osasun erakundeak esaten du, bataz bestean kubatar bakoitzak 5-6 kilo galdu zituela, pisuan. Hori barregarria izan daiteke, baina bueno, osasun aldetik ez da txarra, baina Kuban oso txarto pasatu zuten, baina lortu zuten petroliori gabe bizikletekin, adibidez, Kuban garraio guztiek behar zuten jendea hartu eta jendea eraman, zazu zure kotxea edonora zoazela, baldin badago jendea eta lekua baldin baduzu, geldi arazi behar zenuen kotxea eta jende hartu edo kamioia edo autobusa eta bar, eta bar. Hori alde batetik, gero, bueno, saiatu ziren, bueno, nolabait nekazaritza industrial horretatik, nekazaritza agroekologikora bueltatu, problema asko izan ziren. Ekologistek nolabait egin dugu Kubaren idealizazio bat, zeren duela gutxi
parte hartu nuen tesi doktoral baten irakurketa prozesu horretaz, Kuban, Emilio Santiago Muñoz idazitakoa, oso tesi doktoral bikaina, eta gauzak ez dira hain, Kubak arazo asko izan zituen, arazo asko oraindik ditu, Kubak badu petrolio piti bat, horre, ez dakit, Kuban egon zareten edo, baina horre leku turistiko hori zelan dizen da, iparraldean, bueno, badaukate petrolio putzu batzuk, baina petrolio eskasa da, baina Kubako billete berrietan, 10 pesoko billete berrietan, ez biten du, revoluzion energetika. Hau da, eurek oso kostiente dira, ba, behar dutela eredu hori aldatu, ez? Bueno. Eta bukatzeko, zer, nondik ikusten dugu alternatiba? Bueno, orduan, eredu energetiko berriak izan daitezke teknofantastikoak edo iraunkorrak izan daitezke zentralizatuak, adibidez, energia nuklearrarekin edo gaur egun planteatzen den parke eoliko erraldoi hoiekin edo ez, edo dezentralizatua, izan daiteke konservadorea, esan edut, zure herrian, zure herrialdean, zure klase edo zure elitarentzat edo ez, izan daiteke demokratikoa edo oligopolikoa, gaur egun daukagun eredua hauxe da, eta izan daiteke patriarkala edo ez. Orduan, honekin bukatzen dut. Guk ikasi dugun munduko sindikatuetatik, munduko ekologisten eta mugimendu indigena eta feministetatik, ikasi dugun leloa da, nolabait, demokrazia energetikoa. Zer da demokrazia energetikoa? Ba, demokrazia energetikoa labur esan da, nolabait, eredu bat, nun eredu politikoa, eredu ekologikoa, eredu ekonomikoa eta eredu soziala batera egiten diren, eta nolabait, aldaketa politiko-demokratikoa izan behar da, nolabait, nahikotasuna edo gure ekosistemen baliabideak errespetatzen dituena, bestalde batetik, jabetza oligopoliko hori kuestionatzen duena, esan ez, energia ezin da esku pribatuetan egon. Gaur egun adibidez, ura ez dago esku pribatuetan. Hemen. Bueno, oroar, gurean, oraindik, uraren kudeaketa publikoa da, baina, bueno, hori kolokan dago, leku askotan, baina, bueno. Eta gero bebai, pentsatu behar dugu, demokrazia energetikoak ekarriko duen eredua, bebai, kuestionatu behar du, energia ez izatea bakarrik zerbitzu bat diruz ordaintzen dana, eta izan behar dela nolabait gizaki guztiok daukagun eskubide bat bizi ahal izateko, ez? Eta nolabait, demokrazia energetikoak ekarri behar du, ba nolabait, aldaketa sozioekonomiko importanteak, eta ere bai, nolabait, guk hori planteatzen dugu. Duela bi urte egin genituen hiru lau mintegi Petronorreko langileekin, Petronorreko sindikalistekin. Eta, claro, gure ustez, Petronorrek ez du etorkizunik. Petronorrek hemendik 10 urtera, 15 urtera, pikutara doa. Orain asmatu dute hidrogenoaren kontu hori, ez? Petroliotik hidrogenoa ateratzeko. Lehen asmatu zuten, koke planta erraldoi hori 800 milioi gastatu zuten, ba, petroleo eskasa, petroleo merkea, petroleo txarra, astuna, ba, ekarreteko, Mexikotik, edo Venezuelatik, edo Kanadatik, hori, area bituminoso horiek ekartzen dituzte, bueno. Baina horrek ere bai, gaur egun, bizigaren mundu ekonomiko globalizatuan, petroleoa, birfintzea, putxuetatik edo jazimintuetatik 7.000-8.000 kilometrotara ez da errentagarri. Eta Petronor bezalako birfindegiak ari dira izten Europan. 25, 30, jadanik itxi dute azkenengo urtetan. Eta Petronorren etorkizuna, eta orduan, Petronorrek kale egiten badu, zer gertatuko da 900 edo 1.000 langile horiekin. Hori, guretzako ez da problema txiki bat. Orduan, guk pentsatu behar dugu,
transizio energetikoarekin enplegu, transizio, enplegu aldaketa importante bat eman behar dela. Bueno, ez naz luzatuko, zen, bueno, honetaz asko itxegin daiteke. Nik hemen utziko nuke asuntue, ez dut ikutu, zen, pentsatzen dut ja luzatu naizela gehiegi, ez dut ikutu hori, Euskal Herriko gure diagnostikoa, nola ikusten dugu Euskal Herria, baina bueno, hori nahi baldin baduzue, ba, gero eztabaidan egon daiteke, orduan orain zuen txanda da, eta nik bebai ikastera etorri naz, nik bebai nahi dute ikasi, ba, zuek egiten dituzen ekarpenetatik, eta orain zabaltzen baldin bada eztabaida bat, ba, primeran, bale? Iñaki. Bai. Aurrera. Iñaki beste mende gaude, norteak nahi baldin badu zerbait egin indara lortzeko, onena dakau, obizia, obizkilea. Aizia, ez errexena, aizia da gau hengoz, eta egon likuak norbaitek, zera, norberak hartzia bat dako likuak bere txian. Bueno, segun, bai, a ber, mugimendu ekologistan eztabaida oso oso sakona dugu energia berriztagarrien gainean. Energia berriztagarriak dira soluzioaren parte nagusi bat. Baina edozein aldaketa energetiko energia berriztagarrien aldetik ez da baliogarria, hau da. Ados nago zurekin, Euskal Herrian, bueno, Euskal Herrian, claro, Hernani eta Tutera ez dira berdinek, ez? Edo nolabait Labastidan, hor Arabako puntan, eguzki ordu pilo bat daukate, egunean, hemen ez, hemen kostaldean, eguzki, bueno, guk, lehen esan duten bezala, daukagun irtenbide bakarra, da ekologisten ikurra, eguzkia. Aizea, bai, aizea, aizea, izango da, urrengo urteetan, ikusi duzuen bezala, ba, Danimarkan egin duten bezala, asuntua da, non ipini daitezke, non ipini behar dira, ze motako errotak egin behar dira, ze motako, bueno, oso kasuistik handia daude, ez? Niko goratzen dut, Eusko Jaurlaritzak eta EBek aurrera atera zuten lehenengo plana izan zen Orduñako mendikatean, osea, vale? Osea, bueno, hori atxera jo zuten, ez da konturatu ziren, hori erokeri basala, ez? Claro, baina hori ez da inor bizitzen, hombre, leku guztietan bizi da jendea. Eta leku, eta gainera, a ber, ari gara pairatzen, biodibertsitatean egindako kalteengatik izugarrizko pandemia bat, zoonotikoa, guk sortu dugun ekosistemen edo biodibertsitate galera horiengatik ari gara ikusten nora garamatzan gure erokeria, eta orain pentsatzen dugu gure basoak eta gure mendiak eta gure ingurune naturalak aldugula inbaditu nolabait edozein moduan. Ez, bueno, a ber. Hori da gauza bat, beste gauza bat. Hemen esaten dut, esan behar dutelako. Nafarroan, ez dakit orain, baina duela 10 urte egon ziren 17 parke eoliko desberdinak Nafarroan. Nafarroan, 2002an, energia elektrikoaren 100%-a elektrikoa zen. Hau da, esportatzen zuten energia elektrikoa, baina gobernuak, Sanz, UPN-en gobernuak, Castejonen, bi zentral termoelektrikoak ipini zituzten. Gero problematikoak zen direla, ez legalak eta bar, baina bueno. Baina, Nafarroko teknikariek eta ingenieroek esaten dute, mendietan, mendipuntatan ipinitako aizerrotek, ez daukate baldintza hobeagorik haranean daudenak, baina hau da, nolabait mapa eolikoa edo aprobetsamendu eolikoa, ez dala Nafarroko, adibidez, Erriberan, Ebro pasatzen duen lekuetatik, aprobetsamendu eolikoa oso ona da, eta ez dugu mendietara jo behar, orduan. Non ipini behar dira, zuk esaten duzu, etxeetan, segun, bai, zuk etxean
Bueno, badago jendea, ipinita daukala, nik dakat lagun bat, uzkudunek ezagutuko duela, Sirri, Sirri gure laguna Kadizen dauko, beretzean, aizerrota bat, eta aizerrota horrekin, ba, bueno, ba, atarazen duzeo, zer, asko ez, txikia da data. Non ipini behar dira aizerrotak? Hori da, Zumaian gaur egun daukaten patata beroa. Zeren, etorri da proiektu bat, Ekiola proiektua, eta Ekiolak esaten du, ez, ez, guk, 10 hektarea behar ditugu, eta hor, leku nekazal eremu batean egin behar dugu. Eta jendeak batzuk esaten dute, ez, ipini behar ditugu, eguzki panelak, ez aizrote, eguzki panelak ipini behar ditugu teiatuetan, leku industrializatuetan. Guk bebai hori esaten dugu, aizerrotak, leku humanizatuetan, alden neurrian, alden neurrian. Gero kontutan hartuta, ba, nolabait, aizerrotak ipini baino lehen, aize mapak egin behar dira jakiteko aprobetsamendua egokia da. Guk itsasoa dugu, baina itsasoan ipiniko ditugu, bai, hor Bilboko portuan daude lau aizerrota 2 megabatiokoak, eta, bueno, nire ustez ondo daude hor. Orduan, asuntua da, eztabaidatu behar dala, modu demokratiko batean, ze plan eolikoa egin eta ze plan fotovoltaikoak egin eta non egin behar da. Baina, claro, nork agintzen du Euskal Herri honetan zer egin behar da energia berriztagarriekin? Ba, EBEk, Iberdrolak eta Petronorrek. Eta ez dago inunko eztabaida. Orain plan eolikoa bertan bera geldituta dago eta orain ari dira planteatzen reforma berriak eta plan eoliko berria egiteko, baina hori baino lehen Araban lau parke eoliko erraldoiak egin nahi dituzte. Beste gauza bat izango dizut. Ezagutzen duzue ba Arabako mendebaldean hor dago bailara bat Añana, hor gatza ateratzen den gatzaga, hor ba hor gainean orain parke eoliko erraldoi bat egingo da, ez? 15 aizerrota 200 metrotakoak. Hor egon zan duela 20 urte, herriko kooperatiba bat, Eguzkilore deitzen zana, eurek 7-10 errota txiki ipini nahi zituzten, 2-3 lanpostu sortu nahi zituzten iraunkorrak, eta EBEk eta Iberdrolak esan zieten, hau ez da errentagarria, hau ez da bideragarria. Eta eurek esaten duten, bai, ba, aizerrota hauekin lortuko dugu gure haranean energia elektrikoaren 100%, guretzat. Bai, baina hori zuentzat interesgantea da, baina Euskal Herriaren txat ez. Hor dako problema bat. Ja, baina orduan hor daukagu potere grina bat, nolabait, energiaren jabetza dutenak, eta energiaren jabetza dutenak batez ere ba, planifikazioan eta nolabait kudeaketan, eta gero bueno, interes herrikoiak, ez? Ni ikuste dut gaur egungo eredu energetikoa dezentralizatua izan behar da. Tokian tokiko errealitateei loturikoa. Eta Hernanin, seguru nago, ba, aizerrotak bine daitezkela, ba, bueno, segun, leku batzutan seguru baiet. Ba, igual, ez dakit, Santa Barbara, ba, igual, ez dakit. Baina hori Hernani harrek, ez da baiatu behar duzue? Non? Etxian. Bueno. Tango txirretan gauden, eta este, igo gailuan, gainean dut terraza bat, terrazen da, eta jartzia bago. Bueno, bai, gainera gaur egun, badaude, aizerrotak nola baita, zera, egalak ez dituztenak. Etxiantzako, argi dituztenak, nahikoa igual. Bai, bai, soluzio bidea badaude, baina ez dira bakarrik teknologikoak. Dira, teknologikoak gehi soziopolitikoak. Dana batera doa. Asunto ekonomikoak. Zeren, karo, Eguzkilore proiektua bertan bera gelditu zen, ez zutelako lortu finanziaziorik. Horretarako ez dago finanziaziorik. Eta hidrogenoaren zako, finanziazio erraldoia dator, gero ikusiko dugu zertan gelditzen da negozio hori. Gero ikusiko dugu zertan gelditzen da. Hori eztabaidatu behar dugu. Norbe gehiago? Bai. Gaurko duera aldatzeko nolabaiko durertu bat dira, plantetu duzu gibidez, transizioa eta beste atletikan metamorfosia komentatu duzu. Bigarren bidea ubaliz, metamorfosia, transizio bat baita ere beharko genuke gaurko egoeratik metamorfosio hori lortzeko. Nola ikusten duzute bide hori? Bai, hori, bai, ados nago zurek, hau da, metamorfosio osoa egiteko,
guk metamorfosi eta transizioa kontra jartzen dugu konzeptualki esateko, bueno, transizioa denek enartzen dute, baina transizioak ekarri behar du metamorfosi bat. Bestela, guretzako ez da benetako transizio bat, da jarraipen bat, bueno, ez dakigun nora, ez? Bueno, hori alde batetik, orduan, ni ados nago, ba, egoera sozial kapitalista honetatik beste batera ateatzeko, nolabait esan da, zikindu behar garela. Hori da askotan, Iñaki Antigüedadek erabilitako metafora, ez? Osta, ez dugu nahi abiadura handiko trenik, ez dugu nahi abiadura handiko trenik, orduan, ba, beste garraio eredu bat planteatu behar dugu, eta bueno, nolabait, bai, baina, bueno, niko goratzen dut, abiadura handiko trenaren mugimenduak emandako eztabaidak, eta batzuk esatu ez, ez, gu kapitalismoari ez digu eman behar inungo alternatiba edo inungo soluzio biderik. Ez, kapitalismoari ez, baina zure herrikoei, bai, batzuk planteatzen baldin badute, haber zer egin gure etxeetan energia eolikoarekin, zuk eman behar duzu irtenbide bat, zuk eman behar duzu aholku bat, zuk eman behar duzu nolabait norabide bat. Ez? Orduan, ba bai, beste gauza bada, adibidez, eta hori da, lehen planteatu den Green New Deal, ez? Nolabait paktu sozial berde berria. Ni prinsipioz, nago kontra, Green New Deal baten kontra, baina eztabaida dezagun zeintzu diren edukinak, zeintzu diren helburuak eta zeintzu diren aliantza, ezen, klaro. Egia da, metamorfosi energetiko hori emateko indar asko eta aliantza asko eta esku asko behar direla, baina ez edozein modukoak, ez? Orduan, egia da, bai instituzio estatalak, bai gizarte mugimenduak, eta baita ere merkatuaren parte bat, bai, nik pentsatzen dut, momentu honetan, gero eta gehiago, energia berriztagarrien alorrean, enpresa oso interesantea daudela, enpresa kooperatibak, eta enpresa nolabait, ez bakar interes krematistiko edo kapitalistekin, orduan, bueno, baina gero ditugu, korporazio erraldoi horiek, bai petroleoan, bai nuklearrean, bai energia elektrikoan, oligopolioiek, asko markatzen dute transizioaren bidea. Orduan, zelan egin behar da transiziotik, bueno, ez dakit, nik barita magikorik ez daukat, baina bai pentsatzen dut, nik nahiago dut ibili beti gora, goitik bera baino. Nik ez dut konsideratzen inungo gobernu salbatzaile edo lider karismatiko edo populismoaren norabide horiek niretzako ez dira bidea. Hemen ari gara hernaniarrak ari zarete pentsatzen nola egin komunitate energetiko bat. Ba, hori da bidea. Jode, ba, Hernani oso txikia da, bai, baina Hernani ere txikia da, baina hor dago Astigarraga eta hor dago ez dakit, bueno, ba, Zumaia, eta gero, bueno, ba, joan behar dugu gauzak, eta probatzen, gauzak funtzionatzen duten, eta funtzionatzen ez dutenean, ba, aldatzen, modu demokratikoekin, edo tramankulu demokratikoekin, ez? Horregaitik ez egiten dugu demokrazia energetikoaz, hau da, bueno, agian ez dugu asmatzen, eta azten gara etxeetan ipinten aizerrotak, eta hori ez da moduan, eta, bueno, konturatzen gara, igual, ba, kalteak sortzen direla, bueno, aldatuko dugu. Energia, hala, enpresa multinazional energetiko korporatibo hauek oso handia direnak askotan erratzen dira, baina denon artean ordaintzen dugu euren errakuntzak, ez? Castor proiektua, egon zana hor Tarragonan, ez? Hori denon artean pagatu dugu, baina hori proiektu pribatu bazan, bueno, eta zer esango dizuet, Iberdrola eta Lemoiz eta beste kontuekin, denon artean pagatzen ditugu euren errakuntzak. Bueno, orain baldin bagoaz, metamorfosi energetiko batera, joan gaitezen beti gora. Ez, nolabait, sare sozial herrikoietatik sortzen, ba, bueno, ba, sindikatuekin, ezkerreko partiduekin, udaletxeekin, ba, mugimendua sortzen, hori da, pentsatzen, guk guretzako hori da gure eredua. Beti gora, dudabarik gobernuek
instituzio politikoek behar dute euren plangintzak egin, hori dudarik gabe, baina bueno, egin dezatela. Baina gure lana da, nire ustez da beti gorakoa. Eta hori, uste dut erantzia komunitate, patutu erantzia komunitateak papera jokatu dezaketela, eta gara da, baldin bada, nola, ozertan, ozertan zertatu bako bineak ernani, nio. Hombre, energia komunitate oso diferentea daude munduan zehar, ez? Guk lan egiten dugu, ez dakit ezagutzen duzuen, Brasilen, Movimento Senterra, MST hori oso, oso movimendu erraldoia da, nolabait, bueno, agroekologian eta nolabait lurraren ezakizuna, eta hoien adar bat, anai arreba bat, da MAB, el MAP, es Movimiento Antibagagena, Movimiento Desatingido, Desatingidas por los... Oie dira, Brasilen, energia hidraulikoaren plangintza oso aldia da, duela bi urte, duela, ez, ja, bosei urte, jode, ja, pasatu dira, ja. 2004an edo, Dilma Rousseff, PT-ko presidentak, martxan ipini zuen, Belomonteko proiektu erraldoi hor, ba, Amazonian, ez? Munduko hirugarren urtegirik handiena. Eta, karo, urtegi erraldoi horiek ipinten direnean martxan, ba, bertan bizi diren komunidadeak, bertan bizi diren indigena, bertan bizi diren lagunak, galtzen dute bizitza, etxe bizitza galtzen dute ba, lurrak eta errekak eta bar. Orduan, mugimendu horrek, mugimendu antibagasen, osea, mugimendu desatingidos, Poros Barragasen, urtegien afetetutako mugimendu horrek, milioi bat lagun dira, eta horiek esate dute beti, energia para ke, energia para kien. Eta nire ustez da, galdera oso oso egokia. Energia norentzat eta energia zertarako. Zeren, karo, eure konturatzen dira, urtegi erraldo joietako energia elektriko nagusia doa, enpresa industrial handietara, nolabait, euren labeak, euren, nolabait, euren prozesu industrialetan energia merkea lortzeko, ez? Baina, urtegi horren inguruan bizi diren, ez dakit, milaka lagunek ez daukat energia elektrikorik. Orduan, hor dago kontraesan bat, orduan, horiek, mabekoak, ba, nolabait, energia komunitateak sortzen dituzte, ba, nolabait, bueno, ba, ziurtatzeko, hori, ba, errekurtso energetiko minimoak, bueno, orain gainera ari dira, ba, planteamendu, bueno, berriekin, fotovoltaikoen garapenekin, eta barrez. Hori da, gizarte mugimendu bat, Brasilen dagoena, daukan esperientzia, baina joaten baldin bazara, Danimarkara, ikusiko duzu, Danimarkan daude, milaka kooperatiba, eta, bueno, proiektu eoliko horiek askotan dira herrikoak. Herriko inbertsioak, herriko kudeaketa eta herritarrek, bueno, ba nolabait ekoizten eta saltzen duten energia zeren, claro, energia hori dena ez dute konsumitzen eta bueno. Orduan, ba kasu horiek gero eta gehiago zabaltzen ari dira Ipar Europan, nire ustez horra begiratu beharko genduke, ez? Gure, bueno, kultura eta bueno, eta, bai, badakit baten batek esan, baina hori horrek kapitalismoa jarraitzen dute, bai, bueno, baina nahiago du kapitalismo hori eta ez Iberdrolarena. Horrela da, nik nahiago du kapitalismo hori eta ez Iberdrolarena. Ni badakit ere du hori kooperativista dela baina kapitalismoan, bai, baina niretzat ez da berdina. Ez da berdina, ba, holako korporazio multinazional batek, Euskal Herriko dolabait politika energetikoa erabakitzea, edo Euskal Herriko politika energetikoa komunitate txikietan eztabaidatzea. Herri-herri, baiaraz-baiara eta herrialde-herrialde, ez? Orduan orain ikusten ari gara, ez? Izaban Garesen Araban esango dut, hor Aratzen azpian Araian leku askotan ari dira errekurtso municipalekin Sartagudan daukate, Ebro ibaian daukate errota bat Ebroan eta horrekin izugarrizko dirutzak egite dituzte. Sartaguda da Nafarroko udalerri
nolabait, bueno, ba, bere momentuan, enpresa municipal batek egin zuen, nolabait, hori, aprobetsamendu elektrikorako industria hori, Ebro ibaian, eta pasatu dira urteak, eta errekuperatu dute, eta hor mantentzen dute hori, eta bueno, ba, ba, hori, hori pentsatzekoa da, oda, Euskal Herri txikia da, baina Euskal Herrian adibidez, ba, bueno, aizea dugu, eguzki gitxiago, ura badaukagu, bueno, Iñaki antiguedad eta hidrogeologoek entzuten baiate, biologoa batez ere esan baiate, ez, errekak ez ikutu, eh? Bueno, errekak, nik uste dut, erreka batzuk aldute, aprobetsamendu elektriko. Itxasuan? Itxasuan, bueno, itxasuan badakizu, hor mutrikun egin zan, bueno, itxasuan, bueno, hor dago estudian. Itxasuan adibidez, eta egite zagutzen duzuen, hor, Bretaña nire nahi zegoen, baina ikusi dut, San Malo horre, Bretañako puntan, hor, claro, horre nola oso laua dan, ba geografia oso laua daukatenez, ba, ura sartzen da, et kilometro, eta hori, bai, ipar Alemanian, gauza bera gertatzen da, ura sartzen denean, marea gora, sartzen da ur pilo bat, eta zabalera, eta gero jaisten denean, hori aprobetsatu daiteke, errota mugitzeko. Bueno, hori, aprobetsamendu horiek, nik, a ber, ni zuzenbide ikasi nuen, eta zientzia politikako irakaslea naiz. Energia lorrean nago, eta ez da bai datan egoten naz, baina ni naz, bueno, Olasa Zurza edo Álvaro Campos, edo hauek energia berriztagarrietako irakaslea dira. Orduan, igual, baina bai, baina horretarako, egin behar dira, herri bakoitzak, eta lehen galdetu dut, aber Hernanik diagnostiko energetikoa egina dukan, eta bai, zendiate bai ez, eta Zumaian, ora, herri bakoitzak, baiara bakoitzak egin behar du bere diseinua izan ez, bueno, zugu zer daukagu, adibidez, zenbat lurra daukagu, eta lur hori norena da, erabili daiteke, zelan erabili daiteke, ze alde, ze zonalde industrialak ditugu, zonalde industrial horietan zer bini daiteke, ez? Ze bizitzak, zelan dira gure teilatuak, zelan daukate, ze orientazioa dute. Bueno, eta bueltatzen az, esan dudan lehenengo puntura. Kontuz ibili elektrizidadearekin. Elektrizidadea da gure konsumaren 104, 105, 106, ez gehiago. Gure txipa aldatu behar dugu ez bakarrik etxeetan, berogailuekin, edo elektrogailuekin. Aldatu behar dugu arropa, janaria, kotxe, hegazkina eta batez ere garraioarekin. Garraioan dago dudarik gabe gure aldaketa kultural nagusitakoa. Hala, ezin dugu etxe bakoitzean pentsatzea, oza, ezin dugu egunero 200 kilometro egin lanera joateko eta bueltatzeko, hori UPV-ko jende asko egiten duen bezala. Hori, bueno, autobusez, bueno, vale, garraio publikoan, baina kotxe partikularrean, horiek dira aldatu behar ditugun txipak, ez? Horregaitik esaten dut, energia elektrikoa bai, baina energia elektrikoa da problemaren parte txikia. Parte nagusia dago beste adibidez. Euskal Herrian, zenbat elikadura produzitzen dugu gurea dana? Zenbat ekartzen dugu kanpotik? Pillo bat, Gartzen dugu kanpotik, euneko, pfff, takit, hori nekazariek jakingo dute, baina euneko irurogetamarra larroge, ja. Berton daukaguna, orduan, esan nahi dut, hortik bebai, energiaren problematika ez da bakarrik elektrizitatea. Betzatu behar dugu, gure txip aldatu beharrean, ba, pentsatu behar ditugula, non gastatzen dugu egunero energia gehiago, ez? Eta hori, a ber, ni kotxea daukat, eta hor daukat Arantza sartuta, ba, bai, kotxe sektorri naiz. Orduan, jode, ba, zu predikatzen duzu, ba, bai, kontraesanak ditugu familia guztietan, baina, hau ez da sufrikario pertsonal bat, hau da, nolabait, aldaketa kolektibo, nolabait, universala. Universala,
batez ere lehenengo munduan bizi garenontzat. Zuguk ezin diogu eskatu marrokiarrei edo afrikarrei transizio energetikoa, ez, transizio energetikoa, metamorfosi energetika gurea da. Bueno, hori da pentsatzen dudana. Nik ez dut pentsatzen arrazoia duanik. Eta erantzuna bueltar, galderari bueltatuz, gaur egun, Europar Batasunak ba planteatzen du ezinbestean komunitate energetikoak egin behar dira auzo-auzo, herri-herri, eta hori dala bidea, bai energia ekoizteko eta bai energia konsumitzeko, eta hori da guztiz logikoa. Eztabaida bat handia dugu, oso handia dugu, eskalarekin. Madril, Berlin, Paris, Londres, ezin dira modu sustengarri baten antolatu energetikoki. Ezin dira, 4 milioi, 5 milioi, 7 milioi pertsonen hiri horiek dira oso absorbenteak energia aldetik, eta ez daukate aukerarik energia berriztagarriekin. Orduan, hiri txikietan, auzo txikietan, alde horretatik Euskal Herrian, suerte handia dugu. Herri txiki bagara, ez gaude danak Bilbo handia da, baina konurbazio horik enduta, bueno, hemen baiarak importanteak dira, eta herrialdeak, bueno, orduan, bueno, pentsatu behar dugu, nola aldatu gure dependentzia energetiko hori, baina Paris, Madril, horiek zaila dira konpontzeko. Horrik nik kalkulatzen dut hemendik 40-50 urtetara ezin dira mantendu hiri horiek. Ezke dira ase ezinak, ez dugu eukiko errekurso energetikorik horrelako konurbazioak mantentzeko. Esan, esan. Mariz eta ungaber Hernanin, zein leike Hernanin, energetik utzateko. Bueno, ni ez naz, Hernaniarra, niri ez dagokit, baina, bai, hemen, adibidez, erreka duzue, mendi handirik ez daukazu ez, hemen, bueno, Santa Barba, zer egin daiteke, ba, nik esango nuke, lehenengo aldaketa nagusia da, negabatioa. Negabatioa da, konsumitzen ez den, batioa. Hau da, lehenengo eta behin, gero eta gutxiago, konsumoa murriztu. Eta berriz diot, ez bakarrik etxekoa, baizik eta eguneroko jardueratan, adibidez, ninaz lehenengo, hau da, a ber, beti erreferentzia, Hernanin, egongo dira, klaso altuak, Hernani herri langilea da, baina egongo dira, Hernani seguru nago pobrezia energetikan dauden familia. Zaki zenbat, baina egongo dira, 108, 105, 110. Ezin zaie berdin eskatu guztiei. Baina Hernani zer egin daiteke kolektiboki? Adibidez, komunitate energetik bat antolatu eta pentsatu, bueno, zer egin daiteke adibidez garraio alorrean, ez? Transporte kontuetan nola adibidez, hobetu daiteke garraio publikoa, hemen trena daukazue, autobusak, zer egin daiteke, energia gutxiago gastatzeko. Zer egin daiteke eraikin publikoetan, hauek eraikin publikoa dira, euren teilatuetan energia fotovoltaikoa ipini daiteke? Seguro, baietz, utakit. Okurritzen zait, daudela, mila aspektu tratatzeko, ni naz ingenieroa, ni naz fizikaria, ez dakit, bueno, teknologikoki nahiko pobrea sentitzen naiz, baina Hernani bizizarie, hogei mila. Bueno, hogei mila lagunentzako, nik uste dut, egin behar dituzuen kalkula da, bueno, batez ere, non gastatzen dan energia gehiago herrian, ez? Eta seguru nago, claro. Iberdolarekin jarraitu beharko dugu urte batzuk. Baina Iberdolarekin egin behar dugu pultzoa.
nire guk duela lau bost urte Goienerrekoak egin ginen. Eta herrian egin genuen, Larrabetzun, egin genuen kanpaina bat, 80 familia pasatu ginen Iberdolatik Goienerrera. Buah, Iberdola etorri izan herrira, etxe, oferta berriak egiten, ez da gizien, bueno, Iberdola oso potentea da, oso poteritzua da, eta ez da desagertuko bi egunetan. Baina Iberdolari, egindakioke, ba, bere eremuan, adibidez, hori da, Hernaniarrek egin behar duzuen, komunitate energetiko berri horrek, nik usteot, egin behar duena da, Iberdolatik alde egin, kompainia edo kooperatiba alternatiboetara, Goiener edo dena delakoak. Esaten horri erantzuteagatik edo, ba, Petinek esan duen bezala, ari da prozesua komunitate energetikoa sortzen Hernani, hainbat eragilek eta parten hartzen ari dira, Petinek esan duen bezala, mendik, azte betera, Bi astera, herritarrei zabalduko zaizue prozesu hori nola egiten den, eta komunitate energetiko hori izan behar du, ba, Iñaki hori batatzen ditu erantzun guzti horiek, galdera guzti horiek erantzuten ditu errakin. Komunitate energetikoa da, errakin mailako enpresa bat, energia sortu eta banatuko duen enpresa bat, eta hortan ari gara. Erantzun galdera guzti hori erantzuten saiatuko dana eta saiatuko. Eta erantzun godiena, guk erantzun godiezkiogu. Osea, herritarrek partu hartuko dugu izango dezute aukera komunitate hortan sortzeko, eta galdera horiei herritarrek erantzun behar diogu, eta nola nahi diogun. Aurre... Egon egin aturri balizmatzeate, segurazko soluzik izango zuen, zein... Oiatu horrega ez, denengo agea. Soluzik izango zuen, zein hiertan, hori lortzeko. Hombre, baina soluzioak ez dira, energia guztia ez deu sortuko, Sortuko deu, egingo deu, proiektu txiki batzuk, energia sortuko deu, forma juridika kooperatiba izango da, denoron artean egindakoa, eta esan duena baita ere, eraikin publikoak aprobetsatuko ditugu plaka fotovoltaika jartzeko. Hasiera batean, gero, komunitateak erabakiko du zer egin eta zer bidea. Bai, eta... Eta bidea hauek ez dira, baina, 10 metroko lasterketa bat. Dia, maratoia, ez, Iron Man, horrela, dia... Bai, baina, adibidez, nire ustez, herri askotan ari dira planteatzen alternatibak kotxe pribatuari, ez? Eta kotxe pribatuari alternatibak alde guztietatik etor daitezke, ez? Ba, bueno, ba, daude mila forma, nola bait, kotxe pribatuari galga ipinteko, ez? Baina hori zati dizuet, ez pentsatzea bakarrik... Iberdolatik alde egitea Goienerrera, bai, hori beti. Baina hori da gauza bat, pauso bat, importantea, baina egin da dira paso txikia, baina pila bat alde guztietatik. Adibidez, nik badakit Hernanin, bueno, ikusten dira, adibidez, esperientzia agroekologikoak daude, eta badaude, ba, bueno, hortu kolektiboak, horlako gauzak guztiz importantea, zeren, esaten dut, elikagai aspektutik energia importantea da, oso importantea da. Orduan, gero, bueno, ba, ikasi behar dugu beste esperientzietatik, eta Hernanin izango duzu esperientzia zuena, partikularra, osea, seguru usurbilen desberdina izango da, eta Zumaian ere bai. Zuek zer, ba, bueno, ba, zuek, hori bai, esate bai, zuek, Iñaki, behar dugu, laguntza, ez dakit, hori, ba, kotxe partikularrari aurre egiteko ez dakit zer, bai, badaude, enpresak, ingenieroak, kooperatibak, esperientziak, eta udaletxeak, eta denetarik. Nahi dugu, hori bai, horretan lagundu dezakegu, hori da gure lana, hau da, ipini, Hernaniko jendea kontaktuan, ba, esperientzia duten, bueno, esperientziak daude mundu osoan, eta bueno, hortik ikasiko duzu, eta gu bebai ikasten ari gara, ez? Baina hori, ba, herri bakoitzak bere bidea egin behar du. Ez dago barita magikorik. Baina bueno, sikiera bildu zarete jende pilo bat, eta bueno, badirudi hemen gogoa dala, ez? Ez ere egiteko, ba bueno, animo. Dutatzen egin abisat, bai? Bai. Zundu eskerrik asko inakik. Ez horregatik. Kartzen egin abisat, eta itzaldi abisat, eta beste, bai. Txalo. Bueno. Thank you.